Bueno, maestro. Egin dugu ekintza bat, ba, irakurmen txakurra ditzen dena. Ekintza ez da txakurrek irakurtzea edo, ba, pertsona batzuk pentsatzen duten bezala, igual brometan, baizik eta ba, txakurren bitartez, umeak motibatzea, ba, irakurmena sustatzeko, ulermena ere ba, pizka bat, ba, beraina ditasuna nola bai, erakarri izatea, eh? Erakartzea. Orduen, ba, hori, txakurren bidez, txakurrak ba, bide bat egiten dutela oso garrantzitsua, ba, gure saiakera da, ba, ume hauek ba, motibatzea, ba, irakurmena sustatzeko, ba, ez dakit, gaur egun igual irakurtzeak ba, nola bai dauz papur bat da, aspergarria da, bera haientzat, ez aiela gustatzen, eta bueno, atraktiboa egitzeko. Gizarte zitzaileak gara nik eta nire lankideak, arlo guztietan lan egiten dugu, ba, adibidez, tea umeekin edo, ez dakit, proiektu ezberdinak ditugu. Dena den, ba, adibidez, Durangoko azoka honetarako egin duguna da, ba, hartu Durangoko azokaren esentzia eta proiektu bat beraientzako justo sortu. Orduen, edo nork, ba, eskenik deko, ez dakiz zer, egin altzen zeo zer txakurrekaz? Ba, bai, guri, heltzen zaigu proposamena, egiten dugu zeo zer, eta gero, beraiekin adosten badu gara, primeran, zeo zer egin dezakegu, edo, txakurrak aldi, azken finean deaz, erremintza, beste erremintza bat.